Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Berdin da ze urtetan ez duten izaren podcast hau entzule, zorionak eta urte berri on. Eta gainera urtea ondo hasteko, inspirazio pizka baten bila joango gara, deno behar dugulako lehen eta orain sormenerako pizgarriren bait, eta ez naizari diru laguntza publiko ez, bestelako pizgarriaz, sarri askorentzat jainkosatzat hartu izan direnak gizonezkoen begitara. Hoietako batzuk aletuko ditugu, eta horretarako asteko seguruna, Grezia eta Erromatar mitologiara jo barko dugu musez hitzeiteko. Hori da, bai. Hori da. Ez, esate dute inspirazioa dela, ez, lortzen duzula musek bisita egiten dizutenean, niri aspaldi zidate egin, eta orduan erabaki dugu guk haien gana jutea. Oso ondo. Bai. Eta esan bezala, egia da musaitzak gaur egun beste adiera badaukala, ez, orokorrean da artistaren edo idazlearen inspirazioa da musa, baina mitologia greko erromatarrean, berez jatorrian, musak dira zientziak eta arteak babesten dituzten, ez, bederatzi jainkosak, zuk esan bezala. Eta azkenean, sormenean inspirazio iturri den edozein pertsona da gaur egun musa, teorian, ez, generoa gora bera, baina praktikan ez duraragizko musak emakumezkoak izan dira eta agian zoritxarrez izango dira etorkizunen ere. Balike. Bai. Musaitza antzinako grekerazko mousa hitzetik dator, eta abestia edo poema esan nahi du, musa ere esan nahi du, jakina. Eta musikaitza ere, musikaitza ere hortik dator. Musatik dator? Bai, grekerazko musikek musen artea esan nahi du. Edo nafarreraz. Baita ere, ez? Euskalki greko erromatarrak. Eta museo hitza ere, musa hitzetik dator, museion, berez, museion tenpluan bizi ziren, eta beraz, museoa musen etxea edo izango litzateke. Eta hor dago tenbido eta hori dena? Ez, musu ekarta jokak ez dauka jatorri hori. Ez dakiz, musu hitzetik omen dator, esatute batzuk, frantzesko mus, eulia, ez dakit. Eta musak, postreak, horrek ere ez du jatorri hori. Mus, frantzesez goroldia bada. Dena zein da. Bai. Musika gustatu zait, ez nekien. Orduan hori, asteko greziar musetaz hitz egingo dugu, ez? Eta egia da, joan den urteko azken podcastean, pelikula bat erabili genuen, ez? Animaziozko pelikula bat erabili genuen referentzia moduan. Bai, oso ona. Ice Age. Oso onak. Bai. Bat baino gehiago bai do. Eta gaina esan genuen referentzia moduan nahiko zuzena zela, ez? Eta kasu honetan beste referentzia bat erabiliko dugu, baita ere animaziozkoa. You go, girl. We are the muses, goddesses of the arts and proclaimers of heroes. Heroes like Hercules. Honey, you mean Huncules. I'd like to make some sweet music with Our his... story actually begins long before Hercules, many eons ago. Back when the world was new, the planet Earth was down on its luck. And everywhere gigantic brutes called titans ran amok. It was a nasty... Nik hau ez dakit. Nik ez dut ikusi, baina soinu banda polita dauka. Disneyren Herkules pelikula da.
Eta iturri seriotza hartu dezakegu? Bueno, egia da filmeko musak 5 gospel kantari beltz direla, eta greziar musak 9 zirela, eta ez dut uste gospela kantatzen zutenik, eta beltzak ere ez ziren izango. Seguro. Baina musek jatorrian kantuaren bidez inspiratzen zituzten artistak eta pelikulako boskoteak ere, nola baitere antzeko zerbait egiten du. Soinu bandara ia osoa beraiek kantatzen dute. Eta hori ez, azkenean mitologiako musek ere bere kantuaren bidez hori ez, animatzen zituzten eta inspiratzen zituzten poetak, aedoak, ez? Eta memoria sormena eta persuasioa ematen omen zieten. Persuasia. Bai. Musak esan bezala 9 ziren. Esan beharra dago, denboran zehar aldatu egiten direla, ez? Zenbaki aldatzen da, izenak ere bai, jatorria ere bai, baina hau da, bizkat, bertsio zabalduena edo. Ez dago rankinik, ez? Ofizialena, ez. Ez dago... Ez daude hobeak edo... Ez. Bakoitzak nahi eran hartzeko modukoa. Bai, baina bakoitzak arte bat edo disiplina bat, ez? Ezakit jorratzen du edo. Zein da youtuberrena? Ez zegoen, ez. Euterpek atxigina ematen duena esan nahi du, eta musikaren musa zen. Talia bizlari musikar bat ez zegoen? Hori zait. Bai. Izatekotan Spanish... Ez? Eustu mexikarra zela. Baina ez dakazer ikusirik. Bai. Taliak loratzen dena esan nahi du, eta komediaren musa zen. Melpomenek da kantatzen duena, eta tragediaren musa da. Terpsikore dantzarekin atsegina ematen duena. Eta, logikaz, dantzaren musa da. Erato, maitakorra, lirikaren musa. Polimnia, ere serki anitzekoa. Jesus. Kantu sakratuen musa da. Ja. Eta beste batzuen iritziz, geometriarena. Ez nekien, geometria, barkatu. Arte bazenik, baina... Ja, besteako. Urania, zerutiarra, astronomiaren musa. Hori pegatzen dio, bai. Horrek. Kaliope, ahots ederrekoa, epikaren musa. Eta azkenerako utzi dut gure musa. Hoxe ba. Historiaren musa, Clio, da? Clio izena du, eta esan nahi du ospea ematen duena. Cleopatra. Edo Kotxia. Renault Clio. Hortan zaitu gure Clio. Ez dakit. Ez dakit oso inspiratzailea gotera izen, baina... Ala balitz, trompeta jotzen jakin barko zenuke. Ba, ez dakit. Orduan ez. Argazki guztietan beti trompeta baino bubuzela moduko batekin agertzen da beti eskuineko eskuan. Clio. Bai. Azkenean, nik biratu ditut eta danak musikarekin oso loduta daude. Bai. Baina, bueno, gero nabardura dituzte eta gurea behintzat, inspirazio bila, Clioren gana joa behar dugu. Ia ba. Horrek esan nahi du, Renault konzesionaria batea ezin dagula jun, Hau da, beste modu batera topatu behar dagula. Esan bezala bertsio zabalduenaren arabera da guztia, eta horren arabera Zeusen eta Nemosineren alabak ziren, Urano eta Gearen alaba zen, Nemosine. Danak aizpak. Danak aizpak, eta danak jainkosak, jakina. Bai. Baina, gero, historian aurrera eginala, musak nolabait ere ez zuraragizkoak bihurtu ziren, ez? Eta orduan, oraingoz behintzat, berpizkundeko, ez, errezimentuko musez arituko gara, eta hori, azkenean musa horiek zirenak zean, artisten modelo, ez? Eta inspirazioa, ere. Esan dezakegu. Ez zer gehiago gian ere, bai. Bai. Eta antzinaroko musak nolabait ere subjektu aktiboak ziren, ez? Baina berpizkundeko edo errenazimentuko musa hauek pixka bat objektu pasibo, ez? Lorontzi, bai. Bai. Ederrak ziren, garaiko kanon estetikoen arabera, beti ere, ez? Eta hori izatea, ederra izatea beste meritu edo talenturik etzaia aitortzen normalean, eta baino bertute batzuk bazituzten adibidez pazientziarena. Ze ordu luzez, egon behar zuten geldirik, margolariek nahi zuten jarreran, eta gainera margolarien bestelako gehiagikeria batzuk ere jasan behar izan zituzten, sexu abusuak, jazarpena. Bai, horregatik izaten un zeuser gehiago baziela, bai. Bai, hori da. Batzutan, askotan,
komatxo artean, ze artisten maitaletzat jotzen dituzte, baina konsentimentuaren konturik ez da argitzen. Artistek oso fuerte maitatzen dute. Bai, batez ere fuerte, bai. Eta nik uste errenazimentuko musa modelorik ezagunena, arpegirik ezagunena, izan daitekela Botticelliren Venusen, ez? Bai. Jaiotza kuadro ezagunean agertzen den arpegi hori, beste kuadro askotan ere agertzen dena, eta emakume horrek izena bazeukan, eta Simonetta Vespucci izena zuen, guretzat azkenean Venus besterik ezpada ere. She's got it. Yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus. I'm your fire at your desire. Well, I'm your Venus. I'm your fire at your... Simonetta Vespucci, ematen du bi motor marka batera. Bai, ezta? Formulako bai. azken taldea. Bueno, esan dugu, Botticelliren Venusaz gain beste margolan askotan agertu zela. Botticelliren margo lanetan, baina baita ere beste margolari batzuen lanetan, adibidez Ghirlandaio anaiek erabiltzuten modelo bezala, Piero di Cosimoren lanetan ere agertzen da. Pluriempleatua zan, Bai, osea, zenbat denbora pasako zuen, emakume horrek? Zeruari, infinitori begira. Bueno, asko ez, porque neko gazte hiltzen. Berez, Simonetta Cataneo, hori zen jaiotzez zeukan abizena, gero Vespucci senarraren abizena izan zen. 1953an jaio zen, eta 1956an hil, hau da, kalkulakin ezkero, 23 urterekin hiltzen. Tuberkulosia jota. Eta bera irudikatzen duten obra asko, bera hil ondoren margotu zituzten. Beraz, zoritxarrez oso gazte hiltzen, baina zorionez, hori, aurreztu zituen posatzen ordu batzu pasatzen. Behin hilda margotu zutela? Bai. Osa, ezaguna nintzen. Edo bestela zergatik bera... Oso ezaguna nintzalako. Osa, garaiko top model moduko bat zen. Bai. Jesus. Bai. Eta batez ere hil ondoren margotu zuen izan zen Botticelli. Ikusiko duen bezala, berarekin obsesionatua zegoelako. Eta hori, azkenean hori oso ezaguna zen, eta berpizkunduaren irudia nola baitere, ez? Aurpegia bihurtu zen. 16 urterekin ezkondu zen, Marco Vespuccirekin. Ameriko Vespuccio, o Vespucci. Bai. Abdaialari izan lapurtu ziona. Bai. Horren senitartekoak ziren, bai. Baina hau gazteagoa zen, Ameriko Vespuccio gazteagoa zen, bai. Uste da aurra zela, Simonetta ere aurra zen, porque 16rekin ezkondu eta 23rekin hil. Kontua da, hori, 16 urterekin ezkondu eta Genovatik Florentziara mugitu ziren biak, eta han ezagutu zuen Botticelli, eta bestela margolari batzuk, eta Medicitarrak ere nirulatuta geratu ziren, eta horratu zuen edertasun ospe hori. Ez, esan bezala, Botticelli zehar obsesionatu zen, bere margolaren 180 agertzen da Simonetaren aurpegia. Osea, berdin zaion zen karru jasotzen zuen. Ama Virginia inbertzuela, Simonetaren aurpegia. Venus edo Palasatenea jainkosa, Simonetaren aurpegia. Bai. Botelloi bat egin bazuela hola ditzen zaio, ez? Hola, Margo, oie... Bodegoia. Botelloia. Bueno, botillak agertzen diren bodegoia, botelloia izan daiteke, bai. Bai, bodegoi bat sagar batekin, sagar. Eskina batetik. Bai. Eta... musa, ez, bere musa hil ondoren, arekin maiten minduta komatxo artean jarraitu duzuen, eta... zen barra dago, bizirik zela, Simonettak, ustez bentsat, ez ziola bat ere jaramonik egin. Ezkonduta zegoen, hori izaten normalean impedimentua, baina kasuntan ez dago bintzat frogarik, sentimentuak edo reziprokoak zirela. Bai. Eta horrek ez zuen Botticelli geldiarazi, bizi zela, eta hil ondoren ere ez zuen geldiarazi. Obsesiboki, esan bezala, margotzen jarritu zuen.
Eta... Ez du agian estrategia komertziala zen, asko saltzen zelako, tipa... Eta orduan bere azken borondateak zezentzu dauka, porque Botticellik erabaki zuen bere azken borondatea zela Simonetaren oinetan ehorztea. Yes. Botticelli esan behar da ez zela sekula ezkondu. Sodomia akusazio batzuk ere izan zituen. Beira. Baina onik atera omen zen. Ja. Eta kontua da 1510 hil zela eta bere azken borondateak bete zutela. Simoneta Vespuccinen hilobian ondoan dago ehortzita San Salvatore Ognissanti elizan. Pero tendré paciencia porque él no es competencia, por eso no hay motivos para yo respetarlo. Bueno, batzuk historia honetan, ikusten dute maitasun platoniko historio supererromantikoa eta eta oso polita, baina ezakin, nire ustez jazarpena da. Polita. Ez jazarpena da, eta gaina jazarpena postmorten, hori ezakit aringarria den edo delitua larriagotzen duen. Hori tristea. Postmortem eta gero betiereko bizitzan ere, antxe. Botticelli, zure oinetan. Bueno, arrak konpartituko zituzten, sortu batekin. Ez dakit. Baina, bueno, esan behar da, Vespuccirena etzela ernazimentuko arpegi ezagun, eta izen ez ezagun, porque arpegi ezaguna dira, baina izenak ez. Yeah. Etzela bakarra izan, eta beste bat aipatuko dugu, hola, nahiko azkar, Lisa Gerardin izena ezaguna itezen zen. Eskere galean jokatzen zuen, ez? Bai. 82ko mundialeko Italiako selekzioan. Leonardo da Vinciren musa edo modelo ezagunena. Da. Hau da, Jokonda. Hori da, Bai. Kuadro oso ezaguna da, baina emakumea ez. Tesi zabaldunen arabera, Jokonda izena du, Jokondoren emaztea zelako. Hau da, bere izena ere, ez da kontuan hartzen. Ez, abizena bintzat. Francesco di Bartolomeo di Zanobi del Giocondo, zan bere senarra, noble eta merkatari florentziarra. Izenak aditzera ematen dunez. Ja, bost, hitz daskaten izenekin. Noblea. Ja, zozer txarra dator gero. Bai. Noblea eta merkataria, ez dakiz bientako zindan txarra, otxarrena. Mona Lisa ere esaten zaio, eta hor bai izena Mona Italiera, antzinako Italieran Anderea esan nahi du. Eta beraz, abizena ez, baina izena bintzat pixkat ezaguna eginda. Baina badago beste musa bat, Leonardorena, eta ezakit izena hau ere ezaguna egingo zaizuen, Cecilia edo Cecilia Galerani. Ez da Jokondaren abezen ezaguna, bere arpegia, baina ezaguna da. Dama Katazuriarekin, kuadroa, 1985koa. Katazuria bai, dama ez. Hori, agertzen da, ez? Ez dakat hori. Hori, emakume bat, ez? Katazuri batekin, segura eski. Bai, katazuri bat eskuan dukala. Egia da, Jokondak, badaukala, artearen eta pinturaren historiari egiten dizkiola, ez? Ekarpen tekniko batzuk eta... dama Katazuriarekin kuadroak egiten ez dituenak, niri personalki gehiago gustatzen zait. Bai. Berez, kuadro hori maitasunaren eta txikimenduaren alegoria bat da, beraz, modeloa bitarteko hutsa da, berdin da zein dan.
Esan bezala, Txetxilia Galerani zuen izena modeloak, eta ari buruzko informazioa bilatzen badugu, lehengo gauza ikusiko dugu Ludoviko Sforzaren maitalea izan zela. Milango dukearen maitalea. Bere lehendabiziko informazioa da gizon baten albokoa zala. Hori da. Ondo? Jokondoaren emaztea. Hau, lehengo gauza, Sforzaren maitalea. Baina, gizon boteretsu baten maitalea eta artista ospetsu baten modeloa baino gehiago izan zela ere, ikusiko dugu, pixka bat, harakatu ezkero. 1983an jaio zen, Sienako familia aberats batean, nobleak ziren arren. 1789 hasieran, hau da, 15 urterekin, Milanera bidali zuten, Esfortzatarren gaztelura, gortera. Orain ezin ditugu umeak etxeti bidali 30 urtera artetan, zeherraz. Zeherraz, eta berehala Ludoviko Esfortzaren maitalea bihurtu zen. Maitaleetako bat, eta gaina kutxuna momentu hortan. Baina handi bi urteta erdira, Ludoviko Beatriz d'Esterekin ezkondu zenean, familia politiko berriak presioa egin zuen, eta Galerani gortetik egotzi zuten. 17 urterekin eta aurdun zegoela. Bai, baina ez zuten honorara bidali, Ludoviko Carminati de Bambrillarekin ezkondu zuten, Bergaminoko kondearekin, eta beraz Bergamino Visconti kondesa izango zen handik aurrera. Bere edertasunagatik ezaguna izateaz gain, poesiarako eta musikarako zituen doaingatik ere nabarmendu omen zen. Gaur egun horregatik inork nabarmentzen ez duen arren. Musa esaten zioten, garai hartan ere, baina baita ere dona dokta, ez? Hau da, emakume jantzia o ikasia edo. Antzinaro klasikoko emakume nabarmenekin ere alderatu zuten, Aspasia Miletokoa, Periklesen emaztea, eta Aksiotea izan zen Platonen emakumezko ikasleetako bat. Eta latinezko eta italierazko poemak idazten zituen. Latinezko poesia idazten neko ohikoa zen, italierazko poesia neko hori, aitzindari izan zen. Denbora libre handia zekan, ez? Baina kapazitatea ere bai, 15 urterekin sartu zen gortean, ez? Bai, eta tera urdun. Bai. Baina, bueno. Bai. Eta hori, aurrak egitaz gain, beste gauzetarako denbora ere izan zuen, zuk esan bezala. Esan den bezala, poemak idazten zituen, bai latinez bai italieraz, kantua ere trebea zen, hainbat musika tresna jautzen zituen, gazteluko tertulia filosofikoetan ere parte hartze zuen, eta azkenean gorteko jarduera kulturala kantolatzen, eta eta bultzatzen. Gazteluko tertulia filosofikoa gustatzen, nik hori antolatu nahi dut. Bai, ez da? Aurrena gaztelo bilatu behar dut, baina... Eta gero filosofoak. Bueno, atletikekoa zean ez daizu kostatuko filosofia. Bai. Adibidez, Mateo Bandelo idazleak Gran Lume de Lingua Italiana, ez, edo italieraren ez dakit argi handia edo deitu zion. Baina, historian beste musu asko bezala, beste aurpegi polita anonimo bat besterik ez da, eta, podcast honekin, agian, Greziako 9 musen izenak ikastea ez, baina behintzat 3 emakume hauen izena ikastea ez, gaizki ez legoke. Bai. Eta gure Kliok esaten badu, ala esan barko du, ez da? Bai, hemen musa batzu eta zitzein dugu, baina adorna astean uste dut gehiago landuko ditugula. Bueno, inspirazio bila jarraituko du, urrengostian ere. Hori da. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.